Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldira. Bi gai dira gaurkoan azpimarratu nahi ditugunak. Lehenengoa adinberri zentroaren esleipena eta bigarrena martxoko salmentak, Gipuzkoako enpresen salmentak hain zuzen ere. Lehenengo gaiari helduz, gaur Gobernu Kontseiluak erabaki du eraikuntza, birgaikuntza artapena enpresa arabarri esleitzea zahartzeari buruzko erreferentzia zentroa, adinberri hain zuzen ere. Erreferentziazko zentroa eta lurpeko aparkalekoa dira esleitu zaizkionak. Pasaian kokatuko den azpiegitura da, ospitalilo inguruan, eta gogoan izango dezutenola 2022ko azaroaren 29an onartu zuen Gobernu Kontseiluak adinberri zentroaren lizitazio eguneratua joan den urteko apirilean onartutako lizitazioa hutsik geratu ondoren. Proiektua orain 66.930.000 euroan esleitu da. 58 hilabeteko egikaritze epea izango du eta obrak uztailean hasiko direla aurreikusten dugu. Eraikuntza birgaikuntza artapenaren proposamena izan da 5 proposamenetetik puntuaziorik handiena lortu duen enpresa arabarra. Lehen aipatzen nuen bezala, adinberri erreferentziazko zentroa Pasaiako ospitalilo kaiaren inguruan kokatuko da, sekulako garrantzia du ekimen honek, dakizuen bezala etorkizuna eraiki zen barruan sortutako proiektua da, gainontzekoekin elkarlanean pentsatutakoa eta aurrera eramango dena, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak bere baliabide propioekin azkeneko 10 urteetan egin duen inbertsio altuena da. Inbertsio garrantzitsuena da berau. Izaera soziala du, aitzindaria, berritzailea eta berrikuntzatik Gipuzkoako gizartearen zahartzeak dakarren erronka handiari erantzuten dio erreferentzia zentru honek. Gainera, Pasaiako bizi berritzea ere ekarriko du edo lagunduko du, izan ere 400 lanpostu inguru sortzea aurreikusten da, eta zainketa eredu berrian kokatzen da Pasaia. Bertan, egingo da zainketaren eredu berriaren transizioa berrikuntzarekin eta ezagutza sortzearekin batera. Pasaiarentzat garrantzia handiko erreferentzia zentroa da, baita oarsoaldearentzat eta noski Gipuzkoarentzat ere. Azpiegitura honek izango du adinekoentzako egoitza, 124 plaza izango dituelarik, tutoritzapeko 18 apartamentu, 22 plaza eskainiko dituztelarik, eta eguneko zentro bat ere izango du. Berrikuntza unitatea 680 metroko espazioa izango da, eta era berean plaza bat izango du, hirigunean kokatua, partekatua eta erabilera anitza izango duena. Instalazio komunak izango ditu beraz adinberrik izango duen plaza honek. Azkenik, 2 solairuko eta 468 plazako lurpeko aparkaleko bat ere izango du adinberri eraikinak. Beraz, esleipena, adinberri eraikina egiteko eta lurpeko aparkalekoa egiteko. Hori da gaur Gobernu Kontseiluan hartutako erabakia eta zuekin partekatu nahi genuena. Bigarren puntua, enpresen salmentak Gipuzkoan, martxora bitartekoak. Badakizue, ohikoa dela Ogasun eta Finantza Departamentuak hilero enpresen salmentan inguruko azterlan bat egitea, martxoko datuak dira gaurkoan aurkeztuko ditugunak, eta badakizue web orrian izango dezula eskuragarri. Ikuspegi interesgarria eskaintzen du, noski txosten honek ekonomiaren bilakaera islatzen duelako. Datu onak uzten ditu oraingoz txosten honek 2023 urteari dagokionez, lehenengo 3 hilabete hauei dagokienez. 2022 urtearekin alderatuta, igoera nabarmena eman da enpresen salmentetan, igoera 11,5%koa izan delarik. Barne merkatuaren igoera 10,4%koa izan da, 10,4 puntukoa, eta esportazioena 13,5 punturena. Sektoreka lehenengoa eraikuntza, 21,3 puntuko igoera izan du, bigarrena zerbitzuetan 11,6 puntuko igoera izan dute, eta industriak 10,8 puntuko igoera izan du salmentei dagokienez.
Lan merkatuan, martxoan lanetik inen jasotzaileen kopurua 1,3 igo da martxoan, eta urteari dagokionez, alegia metatua urtarriletik martxora aurrekoa urtearekin konparatuta 1,1 hasi da. Soldatak martxoan ordendutakoak aurreko urtearekin alderatuta 5,8 igo dira, eta urteko metatuan urtarriletik martxora bitartekoan igoera 5,7 da. Datu horiek maigainean eukita egiten dugun irakurketa aldundi bezala da ekonomiak indarguneak irakusten dituela, baina edozein kasutan inflazioa bertan eukita zuhurtziaz jarraitu behar dugu edo zuhurtziaz egin behar dugu irakurketa hau. Enpleguak ere bultzadarekin jarraitzen du, eta ikusita zeintzuk diran adierazle nagusiak, bai esan dezakegu jardueraren hazkundea ematen ari dela. Horrela adierazten dute datu hauek. Jardueraren hazkundea dago urte honetan aurrekoarekin alderatuta. Aurrera begira gertutik jarraitu beharko ditugu datu hauek, gertutik jarraitu beharko dugu ekonomiaren bilakaera. Datuak oraindik onak diren arren ziurgabetasuna da nagusi, eta beraz eskatzen duena egoerak da justu bilakaeraren jarraipen estua egitearena. Eta hortaz jarraituko dugu orain arte bezala hilero datuak biltzen eta datu hauen berri emanez. Datuak onak dira, baina zuhurtziaz jarraitu behar dugu etorkizunean, ziurgabetasunez betetako etorkizuna daukagulako. Aldundiarentzat lehentasunezko arloa da ekonomiarena, lehiakortasuna eta kalitatezko enplegua sustatzen jarraitzea, eta horrela jarraituko du izaten etorkizunean ere. Horietxek dira gaur azpimarratu nahi genituen bi gaiak. Adinberriren esleipena, obraren esleipena, eta bestetik martxora arteko Gipuzkoako enpresen salmentak. Jarraian laburpena egingo dizuet gazteleraz. Son dos los temas que hemos abordado en Consejo de Gobierno de hoy, que queríamos compartir con ustedes. En primer lugar, la adjudicación de la obra del centro de Adinberri y de su aparcamiento subterráneo. Y en segundo lugar, dar a conocer las ventas de las empresas de Guipúzcoa en el mes de marzo. Por tanto, en primer lugar, la Diputación Foral ha adjudicado la obra del centro Adinberri por 66,4 millones de euros a Eraikuntza Birgaikuntza Artapena. Es una empresa de Araba. Como saben, Adinberri es el centro de referencia en envejecimiento y, por tanto, es lo que hemos adjudicado, así como el aparcamiento subterráneo en Pasaia. El proyecto, como les decía, se ha adjudicado por un importe de 66 millones de euros con un plazo de ejecución de 48 meses. Es un proyecto que nació en Etorkizuna Eraikiz, es uno de los centros de referencia de la estrategia de Etorkizuna Eraikiz y es la inversión más importante que realiza la Diputación Foral de Guipúzcoa con sus fondos propios en los últimos 10 años. Responde también al gran reto que supone el envejecimiento en la sociedad guipuzcoana. Asimismo, este proyecto va a realizar una aportación sustancial a la revitalización de Pasaia, ya que prevé generar en torno a 400 puestos de trabajo directos e indirectos. Por tanto, por todos los datos que hemos aportado, por la información que hemos aportado, se trata de una obra de la máxima importancia para la Diputación Foral de Guipúzcoa y, por extensión, también para Pasaia o Arsoaldea y el territorio de Guipúzcoa. En segundo lugar, queríamos dar a conocer las ventas de las empresas de Guipúzcoa en el mes de marzo. Saben que es un estudio que realiza la Diputación Foral de Guipúzcoa, el Departamento de Hacienda y Finanzas, y señalar que el ejercicio deja de momento buenos datos sobre el inicio de año. Comparando con el año 2022, el mes de marzo hay un notable incremento de las ventas, un incremento del 11,5%, el mercado interior crece un 10,4% y las exportaciones suben un 13,5%. Por sectores, el sector que mejor ha evolucionado es el de la construcción, con un incremento del 21,3%. En segundo lugar, los servicios, con un incremento del 11,6%. Y en tercer lugar, la industria, con un incremento del 10,8% con respecto al año 2022. El mercado de trabajo también
ha evolucionado favorablemente. El número de personas perceptoras en marzo aumentó un 1,3% y desde el enero hasta marzo, es decir, el acumulado, ha tenido un incremento del 1,1%. En relación a los salarios, en marzo el incremento ha sido del 5,8% con respecto a marzo del año 2022 y el acumulado de enero a marzo el incremento es del 5,7%. Por tanto, son datos positivos. Seguimos de cerca la economía, puesto que en el futuro hay muchas incertidumbres y, por tanto, es momento de seguir muy de cerca la evolución de la economía en el territorio. Pero los datos son positivos. Hauek dira gaurkoan azpimarratu nahi genituen gaiak, galderaren bat izango bazenute erantzuteko prest naukazue. Bai, WhatsAppetik bi galdera sartu die, lehenengoe da Noticias de Gipuzkoak egiten du. ¿Qué valoración hace la Diputación sobre el acuerdo alcanzado por la exalcaldesa de Lasarte, Ana Urchueguía, por el que reconoce haber cometido delitos continuados de prevaricación y malversación de fondos en el marco de la cooperación internacional? Hauteskunde legea indarrean egonda ezin dut inolako baloraziorik egin gainontzeko alderdi politikoen inguruan, gogoan izan gobernuaren bozeramaile naizela eta momentu honetan hauteskunde legea dela eta horrelako baloraziorik ezin dut egin. Beste galdera bat zegoela uste dut, okerrez baldin banago. Bai, baina bueno. Según hemos conocido, en Vizcaya se ha proclamado la candidatura de la Falange. ¿Existe constancia de que en Guipúzcoa haya ocurrido algo similar? Y si es así, ¿a qué se debe? Hor bi galdera dira, lehenengoari erantzunez ni dakidala ez, eta bigarrena baloraziorik ere ezin dut egin hauteskunde legea dela eta. Bi galderak erderaz erantzutea, bai. En relación a la primera pregunta, también es extensible a la segunda. Estamos por la ley electoral, no puedo hacer ninguna valoración con respecto a partidos políticos y, por tanto, hasta ahí puedo llegar. Ninguna valoración es posible en un momento como este, en el que está en vigor la ley electoral. Beste galderaren bat? Ez dago galderarik, beraz, honekin bukatuko nuke. Eskerrak eman ez danoi. Egun ona izan ezazuela.